Kaixo txikitok, ze moduz? Miren egaina naiz, Hernaniko Polikiroldegiko zuen monitorea. Eta gaur jolas oso divertigarri bat ekartzen dut zuekin egiteko. Baina egiten hasi aurretik lagundu behar diazute sortzen, bale? Eta zein da gure jolasa? Gure jolasa da Twister. Twister da oso aldrebeskorra, gure gorputza posizio batean jarri behar dugu, gero bestean, bueno, itzela ikusiko dezue. Bueno, esan dugun bezala, lehenik eta behin sortu egin behar dugu. Gure Twister berezia, ez da betiko Twisterra, bale? Hortarako, hasiko gera eratzen eta behar dugu kolore arkatz bat edo poligrafo bat, orri asko, eta hasiko gera orri bakoitzea erditikan tolesten, bai? Eta gure margoarekin egingo ditugu zenbaki haundi bat. Egingo dugu orain bat zenbakia. Ondo ikusi egin behar da, bale? Orriaren erdia erabiltzen dugu. Orain, beste aldetik, bi zenbakia egingo dugu. Oso ondo. Orain, nola orria bukatu zaigun, pasako gera, beste batera, eta tolestu. Gauzatxo bat. Nola alde bakarra erabiliko dugun, zuhaitzak eta inguru giroa zaintzeko erabiliko ditugu orri zikinak. Hau da, alde bakarretik txuri zaudenak eta beste aldea ez digutena balio ezertarako. Bale? Jarraituko dugu. Ikusi nahi zuen nola gelditu zaizkidan? Beitu. Kasu honetan, egin behar dugu, bost zenbaki eta 4 paper zenbaki bakoitzetik. 1, 2, 3 eta 4. Orain, hartuko ditugu guraizeak. Zenbakiak marraztu ditzakegu eta margotu nahi ditzakegu nahi ditugun koloretan. Bale? Baina oso importantea da haundiak eta oso ikuskorrak izatea. Orain zer egingo dugu? Moztu.
Jasta! Ikusi nahi duzuen nola gelditu diren? Torri, torri! 1, 2, 3, 4, 5, eta zikinkeria! Jarraitu aurrekitik zikinkeri guzti hau garbitu behar dugu. Paperrontzira bota, bai? Venga, lagundu! Oso, orain ikusiko duzue jarriko ditugu zenbakiak lurrean. Eta nola? Adibidez, 1, lerro berdina. Hartzen dugu 2, eta jarriko dugu beste lerro batean. Bueno, gu horrela jarri dugu. Ikusten dugu gure ezin bakatua jolastu nahi duela ja. Egin dezakegu askoz ere separatuago jarri. Bai, pixkat zailago egiteko. Bai, zenbakien arteko distantzia separatuz, gero eta zailagoa izango da. Baina hasiko gera suabe-suabe. Bueno, orduan twister jolasa da, adibidez, ezkerreko eskua tokatzen duela jartzea 5. zenbakian. Orduan, joango gera, 5. zenbakia bat hartzera, eta hor jartzen dugu. Gero esaten du, eskubiko hanka jartzen dugu 1 zenbaki batean. Eta nola egingo dugu? Handago, jarriko dugu, ezin ditugu belaunak jarri lurrean, eta hor zapaltzen dugu. Orduan gure posizioa malabarista batena izango da. Baina zeinek erabakitzen du zer jarri eta zein zenbakian. Bururatzen zait dado bat egingo degula. Egingo dugu elkar, guazen. Dado bat nahiko zaila da egiten. Pentsatuko dugu ondo. Hartuko dugu folio bat. Bai, hemen ikusten duzue zikineko folio bat ala. Bai? Alde bat txuriz, bestea, beharrez egun zerbait. Eta ingo ditugu 5 tolestura. Eta saiatuko gera berdintxo izate. Horretarako hartzen dugu tolestu eta gero beste aldera. Tolesten dugu neurri berdina mantenduz. Lurrean apoiatuz askoz ere erresagoa da. Bai? Egiten dugu hori. Bale? Orain, horrela gaudela, jartzen ditugu tolestura guztiak zentzu berdinera. Eta gelditzen zaigu laukitxo bat. Bai? Kasu honetan, rektangularra. Hau, itxatxe egingo ditugu. Hemendik barrutik, eta hemen iskinetik kanpotik. Hartzen dugu kola. Eta bota egiten dugu. Niri gustatzen zait atzarekin pasatzea horrela. Pixka gehiago botako dugu, horrela sendo izan dadin. Eta horrela. Itzela, estutu egiten dugu pixkat. Badaukagu ja,
itxatxita. Hemen oker akatxe egin baldin badugu, hemen akatxe egin baldin badugu, zuzentzeko aukera izan dezakegu. Orain, guraizeak hartuko ditugu eta egingo duguna izango da bi aldeetatik moztu, tolestu dugu atalatik, marratik, bai? Ikusiko ez dute zertarako. Saiatuko gera danak neurri eta luzera berdina izan dezaten. Eta orain egiten duguna da dena itx. Ikusten duzu hemen dagoela itxatxi gabe, baina gelditzen dela kubotxo bat bezala. Eta berdin egingo dugu beste alderik. Guazen itxaskorra botatzera. Bueno, hartzen dugu kola, botatzen dugu hemen. Bale, eta beste aldetik sartuko dut eskua hartzeko eta lehenengo solapa hor itxatxe egiten dut indarra. Bale, lehenengoa itxatxita dago. Orain kola bigarrengoaren aurpegi gainean botako dut eta beste bat erantziko dugu. Eskua berriz sartu eta egin hor presio pixka. Eta azkenekoan hor bota, nahi baezue atza zikindu hor, gero beste horriarekin garbitu, eta hor daukagu ja alde bat eginda. Orain bestea. Berdina egiten dugu. Tolestu. Hemen pixkat zailagoa izango da, ze alde hau itxita daukagu. Orduan tolestu egiten dugu pixkat eta botatzen diogu kola. Ba, hemen gaudela, tolesten dugu bat. Bai. Zenbakien egin ditugu. 1, 10, 5. Ba, orain daduan jarriko ditugu 5 zenbakiak. Baina zenbat alde ditugu? 1, 2, 3, 4, 5 eta 6. 6! Bat soberan daukagu? Asmatuko dugu zer. Hasiko gara lehenengo zenbakiak egiten. 1, lehenengo boligrafoak marraztu egin behar duela, zehaztu behar duela. Daukako, eta jatitu zenbaki gailu. Komodin! Jarriko dugu komodina. Eta orain, hasiko gara jolasten. Baina lehenik, dena gordeko dugu. Bueno, badaukagu gure dadoa, gure zenbakiak lurrean jarrita, eta orain
kanpoan dagoen pertsona batek bote behar du dadoa. Simba! Bota egin du gure dadoa, eta da... bat! Bat zenbakia tokatu duenez, hanka jarrikoet bat zenbakian. Nahi dudan bat zenbakian jarri dezaket. Simba, ez jur, bota dadoa. Gure Simbak bota du dadoa. Eta berriz, bat. Ba orain, hanka bat zenbakitik kendu gabe, jarriko dut eskubiko eskua beste bat eskuan, baina gainontzeko adarrak airean egon behar dute, bale? Simba, bota dadoa. Oso ondo. Bat? Bueno, badaukat. Ezkerreko hanka bat zenbakian eta eskubiko eskua bat zenbakian. Eta berriz bat tokatu du, orduan eskubiko hanka bat zenbakian jarriko dut. Hain, pentsatu, tokatzen duela, lau zenbakian jartzea ezkerreko eskua. Ba, saiatuko beharko gineake, jartzen ezkerreko eskua lau zenbakian, eta den airean, eta gorputzarekin airean egon bar naizela. Krobata ematen dut. Ai! Me katxiz, erori egin nahi. Erori egiten baldin bagera, galdu egiten dugu. Baina berdin du, berriz hasiko gera. Eta gauzatxo bat, gero eta jende gehiago jolastu orduan eta divertigarriagoa da. Ze, txikitau, gustatzen zaizue? Bai? Bueno, esan dugun bezala, egin ditzakegu zenbakiak, animaliak, etxeko gauzak, nahi ditugunak. Eta marraztu nahi baldin badegu, ondiak egin ditzakegu edo nahi dugun bezala egin dezakegu, eta gero, denbora oso polita eta divertigarria pasa. Bai, gogoratu beti kirola etxean egiten eta disfrutatzen!